Manolo Urbieta. Bai, Mikel Aitona da irakaslea eta musikari bikaina. Eta agia da eskolara etorri baruela. Anderen hori galdetuko dugu. Andereño, zenbaten falta dira Mikel Aitona gurekin etortzeko? Lau egun. Hori asko da, zenbalo? Zenbat, laulo eta bian. Hirulo eta bihar. Bilo eta laulo eta hirulo eta bilo eta lo eta gero. Manolo. Lehenengo umea, gero gaztea, gero heldua, eta gero Aitona. Eta zer egiten zuen? Kantatu eta jolastu. Bezala? Jolastu. Igual, bere abesti bat entzunda, azkarrago etorriko da. Bat eta bi, dolorekin kantari.
Arratsaldeon aitorra. Entzuten duzu zure abestia? Bai, entzun dut. Aitona, gitarra ekarri aldezu. Bai, baita jolasak ere, horor. Baloia, patina, panpina. Ez, jarri zuen gorputzari begira, hor dituzue jostailu politenak. Eskua, hanka, ipurdia. Nandoarekin kantari. Eta bestea
Guk ere badakigu beste. Ikasi nahi du. Begira Aitona, batzuk jotzen dute tanborra. Batzu biolina. Turuta, txindata, eta beste batzuek tromboia. Denon artean orkesta bat osatuko dugu. Gainzuriko orkesta sinfonikoa. Txindatanik
Aitana, euskabarizio txiki badago. Bai, John Brown izango da. Ameriketara joan nintzenean ezagutu nuen. Eta zein da berarekin dagoen bakeroa? Zaldi baten gainean? Bai. Ba, Mikel, horien kantak denok dakizkigu. Bi manoekin kantai. Goizetik eguzkipean, bat Mikelon bidea. Mendiko zazpi lapurrak, menteratuak zituen. Mikel badoa,
Kantatuko ditugu Aitona Manoloren abesti ederrenak? Bai, Aitona Manolo zaripot. Uztaia gora gora lurretik zerura, gira alde batera eta gero bestera. Ta bera, uztai barruan preso geldiko naiz orain. Gogoratzen altzarete Imanolekin Santa Barbara joan ginean? Bai, konta joaten ginen. Eta abesti politak abesten genituen. Abestuko ditugu?
Aitona, nola egiten da kanta bat? Galdera ona, kanta bat egiteko ingura begiratu behar da. Zuretzat erreza da Manolo, Baina, ze gusten dezue hangoian, borobia? Borobila, ba eguzkia. Eta nereka gaina? Zubia, Eta zubi gaina? gurdia. Ba, elkartu denak eta listo, kanta egina dago. Bat eta bi... Estuve en la
zaretela jatorrak, baina zin egin badidazue, ni hemen ez nagoenean ere kantuan jarraituko dezuela. Zu beti egun zara, Aitona. Egia da, badakizenen egango naizen hemen ez nagoenean, haizearen herrian, nahi dizunean etorri bisitan, kantu ezpainetan eta irria begietan. Urrengo urtean ere elkar ikusuko dugu.